hor jarriko gara? Bai? Hemen? Ea ba, han? Arkaitzen ondoan? Han primeran? Palak hartu dituzu? Amane, zuri izan dizut, hartu palak! Broma da! Tuntuna. Uretara? Lehenbizi lokuluska bat mesedez. Ai, amane, gure lotia. Zuk ez duzu lopiska bat egin nahi? Ez, apur bat irakurriko dut. Ai, Sandra, gure neska bizkorra. Krema manduzu, ezta? Bai, etxean. Seguru, ezta? Amane, azalak... Memoria du. Badakit. Azalak memoria du. Broma gutxi. Ea, nola dago itxasoa? Nahiko bare dago, ezta? Tira, olatu batzuk ikusten ditut. Bai, baina txikiak. Arrazoi duzu, bandera berdea dago. Primeran, kuluska bat eta uretara orduan. Jarri alarma mugikorrean. Alarma ondartzan. Bestela 2 ordu pasako dituzu lo. Ondo da. 40 minutu barru. Konforme? Konforme. Ai, ze gustura. Bai, ederki gaude. Giro lasaia dago, ezta? Bai, tira, egin lo. Entzun olatuen soinua. Ez mesedez. Gure ondoan jarriko dira. Gauza laparta. Nik horrela ezin dut irakurri. Nik ezin dut lo egin. Amane, guazen uretara. Bai, zer remedio.